Gaueko 11:00 jendea eskatu eta eskatu ari zen, egon ezinak geroz eta handiagoa zen, baina azkenean iritsi dira Realaren bi fitxaketak hasiera batean Txaletakarren fitxaketaren inguruan hitz egin behar genuen hemen, baina kontua da gaur orain ordu gutxi orain pare bat ordu Realak ofizial egin duela Gonzalo Guedesek talde txuri urdinarekin sinatu duela. Batetik Txaletakar utzita joan da Realera eta Gonzalo Guedes berriz fitxatuta, beraz bi ekarpen oso garrantzitsu beharrezkoak eta apur bat hemen aztertu egingo dugu. Txaletakar ez du hainbeste ezagutzen, behar bada ligan eta ez duelako jokatu oraindik, eta bestetik Gonzalo Guedes ligan ezagun zarra da, Valentzian jokatu zuen, Villarrealen ere, Paris Saint-Germainetik iritsi zen Valentziara, eta egia esan Turiako taldean oroitzapen onak, politak izango dituzte Guedesekin, besteak beste bera taldearen parte zela irabazi baitzuten azken aldiz Espainiako kopa. Horiek horrela, bi fitxaketa kontraste handikoak dira, batetik Txaletakar Naief Agerden lekua betetzera etorri da, badirudi Realak azken urte hauetan politika nahiko zehatza hartu duela erdiko atzelariei dagokienez, bai baititu beste erdiko atzelari batzuk, Jon Pacheco, Jon Martin, Igor Zubeldia jada finkoa da, Aritz bera ere, baina bakoitza bere egoeran dago, batetik Aritz jada veteranoa da, eta behar bada zentral edo erdiko atzelari finko izateko moduan ez dago, bestetik Jon Martin oraindik jokalari oso gaztea, baina badirudiena Realak jada erantzunkizuna eman nahi diola, hasieratik jokatzeko Igor Zubeldia finkoetako bat da, eta Jon Pacheco hor erdibidean dabilena, badirudi gainera irten egin daitekeela, ikusiko dugu oraindik ere merkatua geratzen baita, baina kontua kontu bi jokalari hauek jokatzera etorri dira, eta bestetik Gonzalo Guedes, esan bezala ezagun zarra Valentzia alde horretan ligan, eta Realera niri behintzat pertsonalki ikeragarri gustatu zaidan fitxaketa bat. Izan da Valentzian zela asko gustatzen zitzaidan jokalari bat zen, ausarta, izkin egiteko erraztasun handia zuena, oso vertikala, eta nik uste Realari hori falta zaiola, ez? Eta ikusiko dugu ea noren lekua betetzera ote datorren, ikusiko dugu ea Sergio Franciscoren sistemetan nola kokatzen den, Guedes erasoan bi hegaletatik ikusi izan baitugu, bai eskuinaldetik baita ezkerraldetik ere, eta erronboan berriz, larun batean erronboarekin jokatu baitzuen Realak, ez dakigu, ea bertan erronboan non jokatuko ote lukeen Guedesek, baina nik pentsatzen dut erdi punta horretan aritu daitekeela bi hegalak kontuan izanik. Esan bezala fitxaketa beharrezkoak, biak ala biak, erdiko atzealde horretan badakigu, Realak azken urte hauetan zenolako hankazuloak izan dituen, aurkariak oso erraz iristen ziren zenbaitunetan areara, eta Txaletakarrek ere badirudi azken urte hauetan ez dituela denboraldi oso onak egin, ez dela fin ibili, baina ikusiko dugu ea Realean aizkora zorrozten duen eta berriz ere bere mailara itzuli daiteken ederra bailitzake, Kroaziarrak Realean denboraldi on bat egin eta Realari atzealdean egonkortasuna ematea, horixe behar baitu Realak egonkortasuna, eta Naief Agerdekin esan daiteke alde batetik lortu zela, baina gero denboraldiaren bigarren zatian bere maila ikeragarri jaitsi zuen erdiko atzelari marrokiarrak, eta horrek asko kondenatu zuen Reala eta bere hutsunea nabaritu zuen aurreko denboraldian zehar. Espero dugu Txaletakarrekin ez berdina gertatzea eta denboraldi erregularragoa egin ahal izatea. Eta Gonzalo Guedesek berriz vertikaltasuna emango dio
Realari, jokalari oso vertikala da, zelaiko gune guztietan ongi moldatzen dena erasora mugatu behar gara noski, eta batez ere baloia erdian hartzen duenean jaurtitzeko sekulako jaurtiketa dauka, areaz kanpotik gol asko sartu izan ditu bai Valentziarekin, bai Wolvesekin, eta Realak horixe behar du. Areaz kanpo nortasuna duen jokalari bat eta bertatik jaurtitzeko jokalari bat. Azken bolada honetan eta batez ere lehen urtean Imanolekin gertatu zen gauza bat izan zen, Reala arean sartzera itxututa ibili zela eta hori bere jokoarentzat oso kaltegarria izan zen, zenbait partidetan ere garesti ordaindu zuen, eta orain berriz Gedesen fitxaketa honekin nik esango nuke Bretosek, bera izan baita noski erabaki duena, Sergioren oniritziarekin, baina hor areaz kanpotik zerbait desberdina behartzuela Realak ez, badakigu gaur egun atzealdeak esango nuke nik ere askoz ere gehiago isten direla, askoz ere futbol kontserbadoreago baten alde egiten dute taldeek, eta hor Realak beti ezin ditu paseak sakonean egin, jokalariak bakarrik utzi eta area barruan jokaldi asko alferrikakoak izaten dira. Gedesekin hori behar bada amaitu daiteke esan nahi dut berak duen vertikaltasunagatik eta baloiarekin duen ausardiagatik edozein distantziatatik bota dezakela, distantzia zuhur batetik noski, baina alde horretatik nik uste gauzak aldatu daitezkela erasoari dagokionez batez ere, eta oso testu inguru interesgarrian jarri da une honetan Reala, hor aurrealdean baditu, jokalari oso onak, Takekubo sekulako aurre denboraldia egiten ari da Japoniarra, partida bakoitzean protagonista izaten, Barrenetxea, jada zer esango dugu, 24 urte betetzera doa, Barrenetxea, jada ez da 18 urteko etorkizuneko jokalari hori, jada 24 urte baditu, eta aurrera pausoa eman behar badu, jada laister eman beharko du, izan ere ez da, aurreko denboraldian ere etzen fin ibili, eta lesioak izan ditu, horrek ere noski jokalari baten garapena gelditzen dute, baina nik esango nuke doaiak behintzat badituela eta urten aurrera paus hori eman behar duela, kompetentzia moduan jarri diote Gedes, badirudi irtengo den jokalaria Xeraldo Beker izango dela, jada badaude zenbait zurrumurru Ajaxera edo itzuli ote daitekeen, bestalde Carlos Fernández, Sadik, Odriozola, zer gertatuko ote da jokalari hauekin, ez? Jada, badirudi Realak ez duela eurekin kontatzen, eta noski hiru jokalariri ez diezu kontratua etengo, zuk ordainduta saiatu beharko zara, nonbait kokatzen, baina horixe da orain, Bretos jada fitxaketak egiten hasi da, baina jokalari hauei irteera ematen ere hasi beharrean da, izan ere Realean asko kobratzen ari dira, eta badirudi euren maila objetiboki ikusten da Sergiok ez duenean eurekin kontatzen, beraz, Txaletakar eta Gonzalo Guedes Realera.